Ia 75 urte sortu ziala playeruak eta baita kirol elkartea. Eta nik uste dut bata besteik gabe ezin dela ulertu. Ha? Gipuzkoan, Euskal Herrian kirol elkarte asko daude, baina playeroa dauzkatenak uste dut gu bakarrik eta Donostikoak geala. Homenaje inbertsio osoko nahi, Iñat, homenajea. Hau dek, hemengo teknologia hau dek. Ume asko futbolian hasten dira hondartzan. Eta gero ematen dute pausua ondo edo gustatzen bazaie, ja joten dira klubea ja federatzea. Eta gero alderantzizko pasatzen da, ja jende asko futbola utzi duena berriz ere hondartza itzultzen da. Eta gero tartean, claro, jende orain playerotan 1700 egongo gara gaur hondartzan futbola jolasten. 7-8 urtekin hasi nintzen hondartzan jokatzen. Gero gaztetxotan klubian da ibili nintzen. Gero futbola utzi berri izan egon gaixotasun batetikan, gintzurduneko gaixotasuna, eta ja 18 urtekin ja berriz ez zenean playerotan. Soldauzka garaian ere playerotan, eta ordutik ez dut utzi playerotan. Bizitza erdia Donostian damakit bizitzen, baina hori ezkondu nintzanean kontratuan zetorren, letra txikian zetorren, playeroak intocables. Eta bueno, 15 egunetik behin urte osoan hemen nago. Eta voluntario lana da, baina bueno, gustoa egite du lana. Inorrek ez gaitu obligatzen, bestela aspaldi utzi genuen. Gure taldetxua, esaten dizute, bost, sei gea. Danetik egiten dugu. Gu etortzen gea ordu eta erdi lehenago, dana organizatzea, portillak atea, banderinak prestatu, soka, kanpoa markatu, arbitratu, jaso, dutxatu, txikito bat hartu eta etxea. Osea, gu azkenean laguna gea. Ia nere kuadrillokoa bezala ia, organizatzeko taldia. Mikel Etxaniz, Albontza, Antonio, Txema Lertxundi, Fonta, Toñi, ja pina bat gea, bazkai egiten ditugu, ja, emakumeekin ere bai. Bazkai bai, emakumeekin, horiekin meritua daukat eta. Bat, bi, hiru, lau! Zarautzen dauden fitxa federatiboak, ari naiz hitz egiten kirol elkarte osoa, ikaragarria da. Eta horietako sekzio garrantzitsuenetakoa kopuruetatikan, eskubaloia eta futbola dira. Eta futbolak eramaten ditu ume pila bat. Txiki txikitatik hasi, alebinetik hasi, 8, 9, 10 urtekin hasi, eta beitu noaino, juvenilak ez dakit zenbat ekipo, mutilak, neskak, neska, bueno, neskak izan gea pioneruak. Zarautz mailan neskak aspalditik hondartzan ere bai jokatzen, orain helduak ere bai, badaude kasuak, lehenengo mailan zarauztar beak, lehenengo mailan jokatu dutenak neskakin, Maite Lizaso eta Laura eta Libre! Ez, ez zara hor! Kontrol, zara! Kotxean atako, ula! Hasi ginen playerotan, ez? Txikitatik eskola mailan, ni Lasaien jolasten nun, gogoratzen naiz, Maiten kontra jolasten genitula finalak. Bere garaian saskibaloian neola jolasten, Belmonte etorri zan, bere garaian Zarautzeko entrenatzailea zana. Eta konbentzitu zian, futbolera etortzeko torneo batea. Eta bueno, animatu nintzen, da azkenian, beregatik futbolen hasi nintzen, eta bueno, nire ibilbidea gero Zarautzetik Realea joan ginen, eta han 4 urte egin nituen, da gero, bukatzeko, Bartzelonan 6 urte egin nituen, da bueno, esperientzia oso polita. Zikloa bukatzeko, komentatu ziguen, playerota jolasteko, eta bueno, ja futbola utzita, beste era batea bukatzeko, mono hori kentzeko. Jo, ni gazte-gaztea nintzen, ez, nik edukiko nituen 14, 15 urte, ez? Ta Belmonte eta Martija hor zebiltzan, da bi horiei esker, Ba, taldia eta genuen, da urte oso oso politak izan zian. Zarautzek adibidez uste 8 neska talde dazkala. Osea, noiz zeinek imaginatuko zuen gaur egun klub batek 8 neska talde edukiko zituela, ez? Azkenean hori baloratzekoa da, eta mutiletan ere bai berdina gertatzen da, mutiletan ume pila bat daude futbola jolaste duenak. Hombre, bai, azkenean futbola beste era batea bizitzen ikastezu, ez? Baino, bai, osea, umeakin oso oso gustoa gaude, osea, lehengo urtean hartu genitun, eta aurten ere bai ume berdinakin jarraitzen dut, eta intentzioa jarraitzea da. Azkenean ikusten duzulako ba, jokalariak gustoa daudela eta gehien bat ikasten nahi diala eta zu ikustezu prozesu hori eta bultzatzen zaizu ba, goguakin ostiralak aiatzeko ba, behaiekin egoteko eta behaiek ikasteko, ez? Eguna baino gehiago aurreko eguna gogoratzen ditut. <laughs> Ze izan zen, bueno, rekord Guinness, nota joa datorrela, zelaia reglamentua joko izan behar duela, 90 metro izan behar duela, zabalero ez dakiz ze, norbaitek idea eduki zuen, zoragarria. Rekord Guinnessako, 50 partido, baino nun? Orduan, pentsatu zen egitea, ba, hondartza, marea on bat hartu, gaurkoa bezala, eta bi zelai jokatu, bat goian da bestia bian. Eta gero egin behar zian, ba, zelaiak, ba, 90 metrokoak. 90 metro bider, hondartza justu, kanalaino iritsi ginen, bukaeraino. Ba, izan zen kriston lana. Gero frutua ere horrelakoa izan zen. Ba, bai, han egon, ekipoa gendun guk, orduan kuadrillakoa, Garma, baino arbitro beharra zeon eta esan nien launai, nik ez dut jokatzen. Bai, segi jo, ba, arbitratzen. Eta arbitratu nun. Bazkai bat ingo jau direktibakin da, bale. Kafiak, a ber, kafia zein eta ez, ni banitxiek da, nola banitxiek? Asti iriki behar jau. Osea, bi direktibo, kafia hartu gabe, astira juvenilen partidua zegoelako. Osea, hori bai dela meritua. Osea, eta hori urte osoa. Osea, hori bai jende horri dakala, osea, nik, osea, txapo. Osea, jende horri, osea, direktiban, osea, hori bai dela voluntario lana. Es un deporte que a la gente le hablas y no sabe ni que existe, y no sabe ni qué es, ni qué deporte es. Le suena un poco la palabra, pero se cree que le estás hablando de pádel o de cosas así, ¿no? Y luego, ojo, tenemos dos canchas, tío, que oye, hay que darles vidilla, ¿no? El año pasado, de hecho, celebramos los 10 años del squash dentro del club. Y yo lo hago voluntario, pues no sé, porque sí que yo siempre he estado vinculado al deporte, también entrené a fútbol a chavales, solo que ya las dos cosas no podía, no me daba tiempo, ¿no? Y con el squash me he quedado porque, jo, no sé, con los niños, que me llevo muy bien y tal, no sé qué, y eso, y me gusta y no sé muy bien cómo explicarlo, pero no me importa no cobrar nada ni nada, sino con verles la felicidad y luego el agradecimiento de los padres y los chavales luego por la calle, Raúl, y eso me gusta, tío, no sé, me da ilusión, no sé, y es el cariño que me cogen los chavales lo que me hace seguir, me da la sensación de que no les puedo dejar tirados el año siguiente y me sigo otro año, porque noto ese cariño que tienen hacia mí, que digo, joder, otro año más, a pesar de que luego no sea fácil, ¿no? Porque yo todos los niños que entreno tienen otro deporte, hacen otro deporte, hacen pelota, hacen fútbol, hacen balonmano y el squash es su segundo deporte. Pero mi filosofía es que cuando hacen 18 años, yo ya no les entreno más. Tal, sepan que hay un deporte como el squash, que tienen la raqueta en casa, que se la compraron, que pueden venir a jugar con el otro colega, tal, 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 y seguir manteniendo un deporte que es el squash y seguir ellos haciendo ejercicio. Es un deporte individual que tú vas, juegas y si te meten todo ceros, pues al día siguiente si haces un tanto, pues genial. Y si al día siguiente haces dos, pues guau. Y cuando ganas un set, eres la hostia. Con fuerza, con mucha fuerza, montamos unos campeonatos populares y jugábamos igual hasta categorías, montamos y todo, no sé qué. Cuando hemos ido a la Liga Vasca, cuando Iñigo quedó tercero, cuando íbamos, pues Esas noticias, antes como íbamos, bueno, pues 4 espadachines del squash van a participar en el torneo de Eibar, a ver resultados y tal, y guau, luego Iñigo Aguirre tercero y tal, no sé qué, y pues, esos momentos fueron muy chulos, sobre todo cuando Iñigo ganó el tercer puesto, guau, fue una emoción terrible, así, guapa. Ahora nos han dado un mogollón de facilidades. Entonces, ahora tú te federas, tienes horas para entrenar gratis, tal, no sé qué, no sé cuántos, y entonces esas no trabas ha ayudado a que un montón de gente que ha dejado el fútbol y el balonmano y tal, con 25, 26 años, que es la edad, se apunte al squash y estén jugando entre ellos y tal, no sé qué, no sé cuántos. Y ahora de nuevo está entrando una remesa de chavales y estamos 18 o 19 federados que vamos a empezar a que jueguen dentro de la Liga Vasca. Y si luego entre ellos alguno se calienta y quiere organizar el campeonato de la Liga Vasca en Zarautz, a ver si podemos profundizar en el tema. Yo no he hecho amigos de tantas nacionalidades como en el squash. Aquí yo jugando a squash, un argentino, oye, yo jugaría al squash y tal, bueno, pues oye, cuando quieras empezamos. Argentinos, el mexicano que te he dicho, un colombiano, un irlandés y todo tipo de nacionales, más los de aquí. Y, bueno, pues eso, gente que en su país sí que juegan a squash y luego vienen aquí y se vienen con la raqueta y oye, yo ya jugaría porque yo he jugado en mi país y tal, pues venga, fa. Y aquí nacionalidades que no he conocido en ningún otro deporte. Por ejemplo, en el revés, ¿qué hay que hacer? Recorrido corto. ¿Cómo es recorrido corto? Recorrido corto, parar ahí, no hacer así. Si hago así, peligro, porque el que está ahí le puedes dar. ¡Pah! Peligro, y es más, cuando aprendes a hacer así, le pegas mucho más fuerte a la pelota y con mucha más intensidad. ¡Za! Golpeo seco. Para mí lo bonito del squash es que es un deporte individual para hacer amigos, que no te hace falta conseguir X gente para poder jugar. Pues quedamos tú y yo, ¿cuándo quedamos? Mañana venga, raqueta, raqueta, bum, bum, vienes, individual, hoy te gano yo, mañana me ganas tú. Y el que pierde eres tú y el que gana eres tú. No es que el entrenador, como pasa, que te ha puesto, que no, que te tiene manía, que no sé qué, no sé cuántos, no, aquí no hay manías, ni hay entrenadores, entrenadores hay, pero luego eres tú. Es un deporte como el tenis, que al final, ta, tú estás en la cancha y tal. Y luego, que vas a conocer tipos de gente, y si tú eres abierto y te quieres relacionar, tú vas a jugar un día con tu colega y hay otros dos jugando ahí, ves que son de tu nivel y les dices, oye, yo ya jugaría con vosotros, amigos, tal, no sé qué, vienen otros, pum, pum, te tocan la puerta del squash, oye, yo jugaría, tal, no sé qué, muy abierto a cualquier tipo de gente, a cualquier tipo de culturas y a cualquiera. En este club he conocido y conozco a muchas personas que dedican parte de su tiempo a trabajar por los demás, sin pedir nada a cambio. Y esa es la base fundamental, el voluntariado. El gran voluntariado existente hace que el Club Deportivo Zarautz, tan grande que es, sea posible llevarlo a cabo. Sería imposible, si fuésemos un club semiprofesional, llevar esto adelante. Es gracias al voluntariado, por lo cual nos permite sacar el club este para adelante. Azkenean hemengo kirola da, guria da, Euskal Herriko kirola da, aspaldiko gaina, ia 400 urte daman kirola bat, eta orduan zautzen hori edukitzea, nik uste garrantzitsua dela. Zu kirol bat aurrera ateratzeko, lan egin behar da asko, lan asko egin behar da, eta orduan voluntarioak behar dira launtzeko, eta nire kasuan nik orain argia utzita, launtzeko ondo dakat eskola eta azkenean lan asko atzetik egin behar da, ez. Txapelketetan da hortik ziar ibiltzeko, emaitzak ateratzeko lan asko egin behar da, eta orduan nik uste importantea dela, orduan ez izatea. Oso ondo, Mikel, eh? Oso ondo, eh? Bai, zikita, venga. Animo, animo. Hori, ikusi alde hori. Hori, hori, hori. Egun atzean. Alde, egun horretan. Eazki. Ondo, eh? Gogorra, atzea. Bai. Ba, azkenean mutilek eskertzeko, ez? Azkenean, harri gauza batek ba, launtza behar du, ez? Bai arraintza jartzeko, bai harak juteko, bai hona etortzeko, erlojuak ibiltzeko, entrenamentu jartzeko, eta orduan ba, asko eskertzeko. Ni arraintza egin hasi nintzanean, ba, orduan ez zion ez eskolik eta ez launtzilik ez. Eta orduan ba, bakarrik egin behar izaten zenuen lan askotan, bakarrik, eta orduan ba, ni konturatu nintzen nire harri jautzeko karreran, ba, bukatutakoan eskola bat bertzula ez. Eskola bat bertzula, ba, bestela gure kirola bukatzea zigoan, edo oso ez bakazu entrenatzeko tokik eta ez bakazu jende launtzeko, ba, azkenean deporte, nola oso deporte hemengoa da, ba, jende ez da animatzen da, orduan, ba, nik uste hori garrantzia handia izan duela horrek. Normalian, arraina plazeunak gustatzen zaio. Iruditzea askotan arraina aipatze horrek badakala zailtasuna o zaila izango dala pentsauta haste asko, baino ez da teknika pixka bat ikasi ezkero eta gainera da kirol bat nahiko errex engantxatzen. Puntu altu hoi, atzetik diozunen, hau ja bagatzen hasten hemen. Ulertzen, ikusten. Puntu hau. Ono kiston aldi egingo zu, onerako, gero. Aurre jozunek gero, zatzo atze jozu alde asko atze jozu hau beste. Aurre nago, alde atze jozu. Hor, hor. Eskolak jarraitzeko, gaztiak kantera behar duzu, azkenian. Eta nik uste dut hor lan pixka bat, badakau ia ez gu bakarrik, baizik eta beste jende batzuk ere bai, ba, azkenian, eskoletan da pixka bat egin behar da, zabaldu egin behar da ez. Beste kirolak zabaltzien bezala, ba, herri kirola ere pixka bat egin beharko litzake, bultzatu, ba, eskoletan ume jendiei eta haurrei, ba, pixka bat erakutsiz eta lan batzuk eginez, ba, pixka bat bideratu ez, gero bakoitzak aukeratzea bera nahi dura, azkenian. Baina bai hortik hasi beharko litzakela pixka bat, haurrei zer dan erakusten. Klub deportiboan sartuta gabenetik, ba, ikustea beste saltxa bat dola, ez da? Baita ere esan behar da, ba, herri kirolak nik uste dut, sesio guztitan bakarra geala telebista emateuna, igandero daukazu herri kirola, eta igandero hortan ne eskolako baten bat bado, eta nik uste dut, ba, Zarauzko herriantzako eta bai honentzako, zona honentzako, ba, oso ona dala, ez. Orduan, ba, hori nik uste dut, ba, klub deportiboentzako, ba, oso garrantzitsua dela. ETB bat hola botatzia gure kirola. Oso importantea da hori. Azkenean, ba, herria saldu ditezu eta azaldu ditezea eta jendeak badaki eskola badola eta azkenean, ba, hor, ba, aipamen ona egiteko eta ber, horrekin, ba, nik uste launtza ona gaula. Bai eskola aurrera segitzeko eta bai baten batek etorri nahi baure, ba, enteratzeko ere errezo da. Esaten diote eta mundu osoan ezaguna da izenez, esan da euskal pelota, no? Horrek ja badaka izenburu bat oso nagusia, no? Euskal pelota baldin bada da gauza bat hemen oso errotuta egon dana. Ta horretan, osea, hori da benetan ematen diona, da hemengo jarduera bat dazkala espezialidade oso onak eta benetan dala jarduera eta kirol bat, baina oso ona, osea, alde guztietatik da kirola oso konpletua. Pelota saila historikoki da Zarautz Kirol Elkartea sortu zenetik indarrean dagon sail bat. Ez da arrarua hori historikoki ikusita, bere garaian pelota herri guztitan eta Zarautzen ere euskarri eta parte hartzaile eta jendeak erabiltzen zuen kirola, baina hori beti izan delako. Ez da berdina azkeneko urtetan nola garatzen ari dan pelota mundua eta hori, eta orduan zeharo gauzak aldatu egin dira. Bitxikeri bakarra da, frontixetik, jo, lehenengo, ez gertatzen da, lehenengo leihuan, edo bigarrengo leihoan, eta zuzenean joten baldin bada, berriz frontixa, falta. Bote eta gero? Bote eta gero, jotzen baldin badu, bote eta gero frontixa, tanto. Askotan eta askotan egia da, baliabide oso gutxi izaten ditugu, eta bolondrez eta laguntzaile batzuk puntualki saiatzen gira, arlo horietan ibiltzen dian jendeekin, baina momentuz ikusten dugu nahiko momentua nahiko jende gutxikoa dela. Ateratzen ditugu gauzak aurrera eta bai beharko zela hori osatzea eta indar gehiago eta jende gehiago jartzea. Nahiz eta saiakera nagusi bat egin duela 3-4 urte egin zen eta kluba diru dexente jarri hori bultzatzeko, ez zen lortu koordinazio zuzen eta on bat ikastetxeekin. Berez hortikan pentsatzen dugu eta beti pentsatu dugu hori izan beharko litzakela pelota osoan, beti hasita bultzatu lezakeena, eta jendea gehiago bildu eta aurrera joan. Baina beti parte hartzea irekita egon da eta jarraitzen du. Nahi zutela bultzatu, hor, adimen urritasun eta holako egoeratan dauden neska eta mutilak, baita ere kirola egitea eta kirola horretan, pixkanaka, gaitasuna lortzea eta beraientzako izatea, jarduera bat, non elkarrekin eta jarduera egiten, bizi izateko baita ere kirola, eta talde hori oraindik jarraitzen du, urtero, neska eta mutil, aurrera eta bere jarduera egiten, bere txapelketak, topaketak eta abar, eta jarduera horrekin. Egia dela, nolabait erakusketa herrikoiak eta hain ondo ezagutzen dituguna kasu hemen emakumezko pala txapelketa, eta baita ere Zaporra, instituzio bat, herri hontan, porque ja aurten, ospatzen da 45. urteurrena, eta egia da herriaren baitan, gehiago ikuskizuna gehiago, horiek izaten diela jende aurrekoa. Lotura batzuk egiten dituzu jendekin, parte hartzen duten jendekin, eta lotura hori, alde batetikan sentimentala da, beste aldetikan laguntasuna eta hori, baina baita ere atzetikan dago niretzako sustrai bat. Nik pelota maite izan dut bizitza osoan. Praktikatu dut, eta jarraitzen dut, nahiz eta ja, edade nahikoa izan, jarraitzen dut pelota jokatzen. Eta saiatu naiz bizitza osoan eta mantendu naiz bizitza osoan pelota jokatzen. Zergatikan gustatzen zaidalako pila bat, eta dalako, kirol bat eta jarduera bat, benetan, jarduera egiteko, lagunak egiteko, txapelketak egiteko, eta beti izan dezulako, hasiera hasieratikan, txiki txikietatikan, hori, gauza bat oso naturala eta hain emankorra. Un pase, Mikel Amilibia, dos pases, Joaquín y ¡gol de Joaquín! ¡Gol de Joaquín que creo que puede certificar la permanencia! Tira Villarra, saque rápido y Roca, oye, a punto de robar Joaquín. Una defensa larga, Didac, golpe franco, balón, balón, bien, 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 bien. Una defensa larga, minuto y medio, 3 goles. Bien, bien. Ahora sí que sí, ahora sí que sí. El Zarautz va a ser de nuevo plata, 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 plata. La gente lo celebra. Yo me alegro. Y gol de Alberto. Y el Zarautz, Amenábar Zarautz, por octavo año consecutivo va a disfrutar la categoría de plata con un equipo amateur. Amateur. Me alegro. Bravo, chavales. Bravo. Son cumpleaños de nuestra presidenta. Felicidades, Ima. Qué mejor regalo que este. Se están celebrando como si hubieran ganado la Champions. Los de la Amenábar. El secreto es trabajo, trabajo y trabajo, y eso es lo que hay que agradecer a la gente que dedica muchas horas a entrenar, muchas horas a preparar entrenamientos. Aquí nadie cobra nada y sin embargo pone todo como para conseguir resultados, ¿no? Y los resultados cada año están ahí. Yo entiendo que en cadetes o en juveniles el formar parte de un grupo, de un equipo, de algo así que compartes muchas horas, es importante, ¿no? Entonces yo creo que ese tiene que ser nuestro trabajo. Haciendo un poco de historia, el tema de la Munoa es que los mismos jugadores se preocuparon de hacer las porterías para poder jugar, salió desde un grupo de amigos que les gustaba el balonmano, vinculado sobre todo a La Salle, a los colegios de La Salle, creo que tenían mucha fuerza el balonmano en muchas ciudades, en muchos pueblos de Guipúzcoa y así. Y entonces se juntaron un grupo y este es carpintero y este nos hace las porterías y las redes de Guetaria, traemos redes de Guetaria y ponemos redes a las porterías y así. Es una historia muy curiosa, pero sí, ha sido un balonmano muy cercano, un balonmano de amigos, de familiares, entonces yo creo que eso es lo importante que tiene este deporte en Zarautz, ¿no? Que es gente de casa, gente con la que tú luego te ves y le felicitas y eso es lo que vale, ¿no? Empezamos a hacer un poco de historia y es que esto ha sido casi desde el inicio. Quiero decir, sí que es cierto que el primer equipo de balonmano fue chicos, pero no tardaron muchos años en que esos mismos chicos se acercaron a los colegios de Zarautz para enseñar a las chicas a jugar a balonmano, ¿no? La paridad entre chicos y chicas ha sido, bueno, o la posibilidad o la oportunidad tanto para chicos como para chicas en el balonmano de Zarautz ha sido desde el inicio casi del balonmano, ¿no? Y por eso yo creo que hoy en día el balonmano femenino tiene tanta fuerza. 5, 4, 3, 2, 1. La primera vez surgió como algo de que la gente no quería terminar de descolgarse del balonmano, ¿no? Entonces, jo, pues acabas en junio, mayo, primeros de junio la temporada y ¿qué haces hasta que vuelves a empezar a entrenar? Y entonces, pues alguien entonces empezaba a tomar fuerza el balonmano playa y así, y entonces a alguien se le ocurrió, es ¿por qué no organizamos un fin de semana de balonmano playa? Nos juntamos un poco, jugamos un poco a balonmano y ya está. Y aquello que fue como, bueno, pues para no desengancharnos del balonmano en verano, pues ahora la verdad es que tiene cada vez más fuerza, ¿no? Ya son 2 fines de semana, en los últimos años creo que se cierra el número de equipos en los 120 o algo así en críos, en niños y niñas, porque no se puede jugar más. En mayores también creo que está en 100 equipos. Es muy curioso, pero aquí juegan los cadetes contra juveniles, los juveniles contra senior, y es un poco especial, sí, es un poco especial a todos los niveles, porque es verdad que el balonmano playa cada vez tiene más fuerza y en Vizcaya hay un circuito que forma parte del Campeonato de España y esas cosas, pero es que aquí no va a funcionar, porque aquí lo que juegas es con tu amigo, y gente que es de fútbol juega balonmano con su amigo porque es de balonmano, y yo creo que muchas veces hemos planteado, porque nos están diciendo, jo, con el espacio que tenéis, ¿por qué no traéis algo? Y así, y bueno, yo creo que es esto, es chaparrotán, es, no sé cómo es el balonmano playa de Zarautz, entonces tampoco puede tener otro tipo de otro tipo de competición ni nada. Somos, pues eso, la gente disfruta y eso es lo que se trata al final. Lo bueno que ha tenido, yo creo que es que los jugadores que eran de balonmano eran los entrenadores escolares. Entonces tú, cuando alguien te ha entrenado, cuando llegas arriba sigues entrenando. Entonces hasta ahora ha sido como una transmisión, ¿no? Yo, por mí han hecho, pues yo tengo que hacer. Y hablas con mucha gente de Zarautz y todavía eso lo viven. Yo no sé si tanto como antes, yo creo que antes, ahora ya es que somos tantos, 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 que a veces te encuentras con gente que le parece que todos los años debe hacer algo por lo que están haciendo por él, ¿no? Entonces, ese es el gran secreto, que consigamos mantener esa tradición, ¿no? Ese de, por mí han hecho, pues voy a hacer algo, a mí me han dado, pues voy a dar algo, ¿no? Y en ese dar algo es en lo que conseguimos entrenadores, es en lo que conseguimos esto, ¿no? Y eso yo creo que es importante, porque al final el entrenador que lleva un equipo de infantil, pues consigue que cuando él juega el infantil esté viéndole a él, ¿no? Entonces esa cadena es la que no debemos romper, ¿no? Hace muchos años que decían que así no se puede funcionar, que con voluntariado no podemos funcionar, y es posible que alguna vez esto se rompa, ¿no? Pero el secreto para que esto funcione y haya tanta gente, yo creo que es eso, que la gente sienta que forma parte de algo y que al formar parte de algo tiene que dar algo también para que esto siga funcionando, ¿no? Y todavía contamos con esa gente, esperemos seguir contando con ellos. Y la verdad es que tengo fuerzas para seguir, y lo que las fuerzas que me da para seguir es ver a toda esta gente que trabaja, como os he dicho antes, sin pedir nada a cambio. Eso a mí me da mucha fuerza. Y también me da mucha fuerza sabiendo que aportamos un valor añadido muy grande al pueblo. Es intangible, mucha gente no se dará cuenta, pero el deporte beneficia a la persona que lo practica, pero la masiva participación deportiva existente en Zarautz, para mí y para los que estamos gestionando el club en este momento, creemos que es beneficioso para el pueblo. Hay que tener en cuenta que uno de los parámetros que se tienen en cuenta para la calidad de vida de los pueblos es el deporte. Y en ese aspecto, pues Zarautz sumará muchos puntos. Askotan nahi izaten diau atletismo izatea taldeko zea bat bezala, kirola bezala, baina gero azken finean de bakarkako bade. Porque nahiz eta danak entrenatu kompetizioa baldin bagoa, danok diferentia goaz. Ritmo batean o lo que sea. Eta orduan, bakardade horrek lortzituken historia guztiak, nola gehiago dan, bestela baino, horrek ematik indarra beste eozer gauzetako, jarraitzeko, engantzatzen bai, kirol honek, osasun aldetikan, moral aldetikan, eta dana aldetikan beti beste gauza badakak. Beste osasun hobeto horrek, bere umorea, bere gauza hauek laneako, bere eguneroko historia launakin, familiakin, beste egoera batean aurkitzea, beste umore batean, eta nik uste dut horrek gizartean notatu iteala. Baina atletismoa emaitza batik izan baldin bada, izan dek hik lortu ekena, hik burrukatu hori. Eta horrek ematiken hiri, bakarre horrek ematiken poza, indar hori, nik uste dut hori transmititzala gizartea. Gizarte zenbate joan, azken finean, niretzako osasuna. Bale, goi pila batean. Flo, flo, bai. Kadera entriz. Venga, goazen bila. 90, 90. Venga, ba, hop. Venga, besoa, venga. Venga, que no nos roban. Geldi, atzea, luzatu. Lehen hori zan gauzak egite zean bezala, zein behar da, venga, di dago eta goazen, eta guain, Oin, gauza gehiegi zaudek, gehiegi, zer aukeratu, o zer utzi, laguntza juteko. Gu hain gutxi gean bezala gure sezioan, ze bultzatze gaitu aurrera jarraitzen hainbeste urtean. Ba, bueno, antolatzen ditugun ekintzak, urtean bi karrera antolatzen ditugu, eta nire kasuan entrenadore bezala eramateten talde bat, ikusi talde hori nola eboluzionatzen, lehen esan duten bezala, osasunaz nola irabazten nahi dan, kulturaz nola irabazten nahi dan, era bat, hori de, erabateak guri, o, nei laguntza egiten aurrea egiten. Esan kriston meritua zakaela, garai urte haietan, atletismoko sezioa, atea zuenak. Uste ja futbola eta atletismoa zela lehenbiziko bi sezioa urte haietan. Osea, pentsa, urte haietan ze izango zan, entrenatzia, o, jendia ze esango zen, hau ez, en fin, no? Gu hasi ginean mailakin, jendia, ostia, hau noi joazte eta horrela, osea, garai haietan pentsa zan, no? Eta garai haietan ekartzen zituen jendia maratoira korritzea, Zarautz batea, orduan, ez zakala ez tradizioik, ez ezerre, ba, kriston meritua, leheno jende hori kriston meritua. Zarauzko berriantzat, asteburu hortan, pentsa, o bi kila o bolde bat olimpikoak izandakoak, irabazle olimpikoak izandakoak hemen korrika egiten, ba, mundiala, no? Nik uste ja, osea, 30 urte o pasataz amakigu orlanian, atletismoko sesiluan, eta gu sartu gineaneko, ja mistuan martxan zeon. 39. uste ja dala, aurten. Eta gu damakigu 30 urte, osea que, nahiko urte batzuk damazi hori antolatzen. Hori, o jende hori, asmatu zuenean historia hau, bere zakan bere motibua, bere bazakan, eta motibu hauan neska nolabait korrika hasiaraztia. Idea hori izatea pentsa garai haietan, eh? Garai haietan orain ari gea oso modan ziok, berdintasuna, ez dakiz, baina garai haietan, bazitxo holako zerbait. O kontzientzia ere bai. Atletismo jendia ere, ostia, ba neska zergatik ez. Eta horregatik hasi igual mistua, horregatik sortu ziren, eta, bueno, pixkanaka aurreka junte, eta goen kriston indarra zaka. Baina nik uste dut azkeneko 10 urtetan gu lortu dunak, Zarauzko kirol elkarteak, emakumeekin, niretzako, da gauza ikaragarria. Benetan ikaragarria. Orain dala 10 urte, proiektu aurrea bultzatu zanean, neska bat korrika ikustia, o bi ikustia, anormala zan. O futbolekoa, eskubaloikoa, arraunlaia ikustituan, taldeka eta zea, baina entrenatzen korrikako bi neska oso, bueno, ez, imposible, imposible. Eta gaina, tarteka batzutan ikuste dituan, da orduan, jode, beti komentarioak eta jo, ze ausartak, ze ausarta, no? Bakarrikan ertetzeko eta abar. Bo, nik uste guain lortu deula 10 urte eta gero, hori nolabait normalizatzea. Jende hauen malekoian ikusteko gaueko 8tan bi emakume korrika, eta ez dia estrainatzen. No, hala, bi emakume, ez, zergatikan normala indalako. Gauza bat arrunta indalako, eta nik uste dut Zarauzko elkarteak, atletismoko sezioak hori lortu dula 10 urtean. Eta nik uste dut niretzako, dala gauza bat oso, oso importantea. Bai, kirol arlo horrian dabe bestelako elkarteetan ere ezinbestekoa dela voluntarioak iteuen lana, eta ite deun lana, ez da. Ordu asko dira, bilerak, diru laguntza lortzeko papeleuak, kudeaketa lanak, horiek izatea igual astunenak igual, ez? Eo antolaketa lanak, ba, proba bat egin aurretikan. Nik pertsonalki, neuretzako voluntariotzarena, uste dela jarrera bat. Ni ezin naiz egon beso gurutzatuta, bizitza nola pasatzen ikusi eta ezin parte hartu, ez? Nei gustatzen zait inplikatzea, proposatzea, eta azkenean hori da ekintzailetza eta voluntariotza hauxe da. Nik uste dut dala jarrera bat gehiago. Bueno, ez dakit oso ondo besteek nola funtzionatzen duten, baina gure kasuan, irristaketan kasuan, esan behar dut oso irekia dela. Ez dago jerarkiarik, gogoa dakana parte hartzeko eta proposatzeko, proposatu besterik ez daka. WhatsApp talde badaka, hau ikaragarria, jende askok parte hartzen duna, oso, lehen esan dudan bezala, fisikoki maila oso ezberdinetakoak geanak, patinatzeko maila ere oso ezberdinetakoa dakaunak, Eta eozeinek botatzen ditu hor, eta kedadak, eta alde hortatikan oso irekia dala, esango nuke. Aukera emateula hain jerarkizatua izan gabe, danok parte hartzeko. Ikusi dena behintzat orokorrian denetik dago, kilometro gehiago dauzkatzuenak hanketan, kilometro gutxigokin zaudetenak, baina saiatuko gara denontzat ariketa bat bilatzen, bale? Kanteo alde batea, kanteoa bestea, egin suabe, bale? Belaunek tolerantzia badauke. Eta ja hemen ez da 15 urteko inor, eh? Bale? Osea, egingo dugu pixka, bale? Pixka kanteo alde batea, bestea. Eta erronka izango da pisu erdi bana mantentzea. Baloreak, ez dakit, azkenean da kirol bat, ez, edozein adinetarako baliagarria dena, ez, berdin da txikitan edo nagusitan, orduan esango nuke ez, integrazioa igual. Espero deu guain ume dian hauek, ze 3 urte damazkigu, orduan ume hauek, batzuk hasieratik daude, orduan jarraitzia, ez egotea gero, mozketarik ez. Badakigu zaila dala, aukera handiak daudela, kirol aukera ikaragarria da Zarautzen, orduan ez dakit, oraindikan ezin dugu esan ze joera edukiko deun, ez, taldian. Dena den, niretzako lehen aipatu dutenagatik 40, 50 urteko jende hori dana, batez ere emakumea geanak, horiei beste kirol bat egiteko aukera bat ematea, ni horrekin konformatzen naiz. Nik adibidez irristaketan nagoenean sentitzen naiz, hola, deskonektatzen dutela, ez zoriontasuna sentitzen dut, eta claro, egoera horrek azkenean gehiago motibatzen nau jarraitzeko, eta bai, zoriontasuna eta deskonektatzea eta lasaitzea. Astero entrenamentuak, horrek bultzazun baita, taldea eratzea, taldearekin batera ikusgarritasuna eman nahi izatea, horretarako ekintzak kanpoan antolatu, in ditugu, gauetako martxak, edo baita ere umeentzako hemen ekitaldi bereziak, edo, izaten dira baita ere, abuztuko jaietan erakustaldiak, eta nik uste kalian ikusi geanean eta jendeak ikusi gaitu, ahoz aho joan da zabaltzen, eta horrek eman dio, indarra. Gaur egun 70 bazkide gea, erropa berria egin deu, ni, esan dudan bezala nivel askotako jendia gaude, batzuk Gipuzkoako txapelketa, Euskadiko txapelketan parte hartu due, dominak irabazi ditugu, ezagunak izaten ari gara ja, federazioan ari gea hartzen indar bat ere, eta gero pista hau zehatu ziguten, ondo jarri ziguten da guretzako, izan zan aurrera pauso handia. Zerbait hobetzeko igual beharko litzateke, adibidez hemen daukagun irristaketarako gune hau, Itsasmendiko parke hau, oso ondo dago, baina euria egiten duenerako leku estali handiago bat beharko genuke orain daukaguna baino. Progresio azkarra dakan kirol bada gainea. Osea, denbora gutxin, kale artetzeko moduan zaude. Eta horrek, kriston poxa emateu. Ez duzu ordu pila sartu behar, gero erantzuna ikusteko. Denbora gutxin patina jantzi, pixka bat frenatzen ikasi, eta gero Zarautz, egia da oso laua dala, eta erreztasun handiak ematen ditu. Gu atzo bertan, gelditu ginen 7 lagun, da venga, 15 kilometro tita egin genituen uste gabe hemen inguruan, Aztira jun, Abendañoa jun, bueltaka, eta gero hondartzan baino bat, eta hori baino behikan, aukera asko ematen dituen kirol bada. Eta askoek, bizi duenean, pixkanaka ikasten jute dira eta, bidaiatzeko modu bat ere. Herriak ikusteko beste modu bat. I Enrique, hola eta hola, halterofilia eta halterofilia, zer dago? Inork ez zekien. Zer eta, bai, hola etorrikoek eta zea, Madritik zetorre bat Emiliok esan duna, Jorge Lacalle, entrenadoria. Ah, bai, da, bai, bai, nun da? La Sallen. Bueno, ba, goazen, La Sallea. La Sallea jun, presentatu ziula Jorge Lacallena, da, bueno, da teknika egiten hasi. Claro, orduan guk ez gekiula materialik ez gekiola. Da guk teknika egiten ginen, da batzuk parre egingo je, baina bala, Eskobak ertenakin. Halterofilia daukala pixka bat engantxi egiteula. Ja, bizi hori hartze da eta hortan segitzezu urtetik urtera eta segi. Adibidez nire emazteak urtero beti esan dio, eta bai semeai da alabai esan die, vuestro padre ya sabéis que tiene una querida. Ba, harrituta gelditu zian lehenbiziko aldiz entzun zuenean. Sí, sí, su querida halterofilia. Osea que oso engantxe handiko deportia da, kirola da. Gure kirola hain berezia esan da, halterofilia, guri gorputzian indarra ematen baio guri, ni beti pentsatu esan diat, Zarauzko kirolari danei indarra emango diola. Baina etorri ejertzizio batzuekin da gauzak indartzeko gorputza oso ona da. Da gero edozein kiroletako balio ona gaina. Beste sekzio batzuei lagundu rekuperazioak egiten, lesioa dienien, eta baita ere indartzen. Adibidez, eskubaloiko bi hiru zati mutilanak eta beste bi hiru neskanak astian behin, o batzuk bitan ere bai, etortzeia pesa batzuk egitea. Gu zuzendu, erakutsi behai, eta gero beha segitzeko. Garai batean rugbikuak jardun zian, herri kirola hile, beak harriakin teknika ikaste due, baina guk erakutsi diona nola pesakin gorputza indartu. Eta hortik aparte rekuperazioak ere bai, lesioa dianian da bar, nola rekuperatu. Utzi, lasai, lasai utzi sartzen, eh? Utzi sartzen, eh? Lasai, ez presik euki. Ez presik euki. Euki, bestela aurrea jute zaizu da. Utzi, bukatu tiroia eta zaztu, kokote hasia. Hori, horrela. Horrela. Tiroia bukatu eta utzi sartzen barra jatzea. Ez daukazu presik euki berri. Hor, horrela, ya está. Horrela, tira, zuzen eta hortxe arte. Bestela, aurrea joten bazea, harrapatzen duzu, hemen kokote aurrean da hori lurrea joan. 10tik bezi. Venga. Filosofia da, ahal baldin badu behintzat, jende gazteakin hasi, bai neskak, bai mutilak, eta halterofilia erakutsitetik aparte, eta bere teknika eta nola altza berdan da gorputza indartu hasi, beste edukazio klase bat eman, eroaren joko errespetatu, jendia errespetatu. Ez que oso zabal baldin bakazu hemen, zaila da, hola errexo, ez? Ba, hor jartzen zea zuzen hankak, Dos tiempos. Gora behitu da, salto. Politen hemen esango gake, 12, 13, 14 urteko mutil da neska, porque neskak ez ditu gu baino gutxi jo, hori garbi utzi behar di. Etorri, praktikatu, ejertzizioakin, nik ez esaten oinbeste kilo jaso behar di, ez. Entrenamentu batzuekin, da gero, bere kirola aukera zeunean, preparatuta. Nahi duenak etortzia zakak. Nahi duenak etortzia zakak. Porque halterofilia dukana da, lehenbiziko egunean etorri eta ezin da marka handikan egin. Ba, gaztia baldin bazea gutxiago handikan. Orduan, behar duna da, 2-3 urteko entrenamentua gutxienez, ja marka egoki xamarrak egiteko. Zautzan, jendiak harrituta geatzek itsasoei begira. Konpetizio bat itsasoei begira. Nola? Ez da posible. Nei Basauriko lagun horrek esaten zidan, Enrique, que no es posible, me estás tomando el pelo. Que no? Orduan, hara juna arte. Da, ikusi zuna arte, itsaso begira egon behar zula, ez que ez zidan sinisten. Leku batek hain berezia, jendia ere oso ondo portatzek, eta zeiok oso gustatzen bai leku horrekin. Da gero, bueno, jendia etortzeana, prest Burgoskoak eta bestia, dana presa dek etortzeko, porque horrek argazkiak eta hori pila bat. Baina horregatik, leku berezia delako. Hor tarima saltzeanean, gainea, eu bakarrik gau. Guk, hau kanpotik, marrua egin, o launtzia balin baka oso zea, baina hire lana. Hor zakak txarra eta ona, claro. Txarra eta ona hoixe zakak, bea, eu bakarrik gaizela, ez inor ez. Ba, nik edozein gaztei esango nioke probatu eta jardutia, porque beste kirol bat egite baldin badu ere, halterofilia konplemento bezala hartzea badauka. Zarauzko herriai eskerrak eman, porque gu hemen gatxabek eta gaina Prest danai laguntzeko. Me han marcado unos cuantos momentos. Me acuerdo que siendo vicepresidente, el gobierno vasco nos dio el primero, el título de igualdad al deporte, por el cross mixto. Fue el primer premio a la igualdad que concedió el gobierno vasco y lo concedió al Club Deportivo Zarautz. Y luego, a mí se han dado tres circunstancias que no se dan en mucha gente. Yo tengo licencia deportiva, practico el saque, y luego tenía la suerte, la hija ha estado en balonmano, el hijo en baloncesto, y con los dos hijos he tenido momentos muy buenos. Por ejemplo, en Oviedo, cuando ascendió el Ayala a la Liga a División A, pues fue un momento muy, muy bueno, entrañable, además con muchos aficionados que fueron de Zarautz. Fue un momento, la verdad es que muy emotivo y que siempre me acordaré. Y con el baloncesto también he tenido momentos muy emotivos. He visto superar a mi hijo en baloncesto, a la cual a la sección le agradezco muchísimo lo que hizo por Joaquín, y le he visto de estar en silla de ruedas a jugar al baloncesto. La confianza que pusieron en él, pues no sé si se la podré pagar alguna vez. Niretzat beti izango da, saskibaloia berezia beti izango da, bizitzako momentu gogorrenean, pues, aurrera egiten lagundu zin faktore importantetako bat, pues, dudik gabe saskibaloia izan zen, bai. Ni txikitatik beti izan naiz oso kirolzalea, futbola, saskibaloia, eskubaloia beti jolastu izan dut, bai. Eta, bueno, 11 urte nazkala, gaixotasun larri bat eduki nun, eta 4 hilabete pasan behar izan nituen ospitalean, bai. Heldu nintzen, dana berriz ikasi behar izan nuen, bai? Idaztetik, ibiltzea, eta pixkanaka urte bete pasan nuen rehabilitazioan, eta azkenean edadioetan, ez da errexena, sekuela zizkin eranketan, besotan, eta, 11, 12 urtekin ez da igual garai errexena buelta emateko horrei, no? Ta, saskibaloiak dudik gabe lagundu zin, pues, nire buruan konfiantza rekuperatzen, fisikoki berriz ondo jartzen, esaten dizut, 4 hilabete ospitalean onda gero, pues, kilo dexentekin, pixkanaka, buelta ematea lortu nion, da saskibaloiari esker dudik gabe. Futbol zalea izan naiz beti, futbol zale oso amorratu izan naiz beti. Gaixotu baino lehen, ja hasten da zitan egon ja entrenatzen, urte bat zaharragoakin, da ez dakit zer, eta, bueno, gaixotu eta gero, beti nekan buruan ere bai, igual, futbolea bueltatzea, ez dakit zer, baina momentu hortan, ez dakit, autoestima nekan oso altu, eta ez nintzen kapaz sentitzen futbolea joteko eta esateko, zuekin hasi nahi jolasten. Eta gertatu zen, ni futbolea joan baino lehenago, pues, saskibaloikoak nahi deitu ziela, a ber, entrenatu nahi nun, beraiekin, o, eta, bueno, ja que beraiek deitu zien, hasi nintzen beraiekin entrenatzen, Aran Lertxundikin, bai. Ez dakit noizbait eskertu joten llamada hori, baina, bueno, orain aprobetxatzen eskertzeko, porque, bueno, beai esker, beak eman zin aukera bere esker, pues, orain 20 urte pasa ditut azkenean saskibaloiko sekzioan, eta, nire bizitzako parte oso garrantzitsu bat da, eta, dana hortikan jaio zen. Nik uste dut Zarauzko herriai Sozialki asko laguntze diola Zarautz Kirol Elkarteak, eta saskibaloia sekzio garrantzitsua da nire ustez kluban barruan. Azkenean 20 taldetik gora gea, ume eta gazte pila bat dazkau, astero kirola egiten, eta ni uste dut sozialki herriai asko laguntze diola, bai. Harremanak lantzen herrian barruan, eta bueno, ba, kirola praktikatzen azkenean osasuntsu mantentzen garrantzitsua izango dan gauza bat da. Eta nik uste dut egite duen lan handiena hori dela, ba, sozialki herrian barruan laguntzea, ez dakit. Zuk bizi izan duzun gauza polit hori, azkenean zu gustua sentitu dituzun gauza horiek, beste batzuk ere bizi ahal izate hori, ez bagea elkarren artean laguntzen, pues, mozten gozan aria eta polita da ari hori jarraitzean ikustea. Ba, nik uste dut goraka nabarmena eduki dugula. Beko kategorietan ni hasi nintzenean kadete egin nituen bi urtean ekipo bakarra zegoen. Eta juveniletan ere bai beste ekipo bat, eta gauza gutxi gehiago. Gero pixkanaka infantiletan sartzen joan dira, eta azkenean lortu ditugu infantil bezala, uste dut aurten 3 o 4 ekipo daudela, kadetetan beste 2 o 3, juveniletan beste horren beste, seniorretan 3 ekipo gaude. Azkenean volumen aldetik pila bat puztu da. Azkenen urtetan lortu dugu maila altuko kategorietan jolastia hemen Zarauzko jendeakin, eta bueno, hori leheno lortzetzan gauza bat zan, da, bueno, ba, danon lanan ondorioz lortu dugu hori horta iristea. Daun lekuan izan da, eta dagan indarra, hartu indarrakin, pues azkenean gozada da, hor malekoian horrenbeste jende, horrenbeste ume, horrenbeste gazte saskibalera jolasten ibiltzea. Sortu zan 3x3a kuadrillako 3x3 bat bezala, azkenean herriko kuadrillak juntatu igual inoiz saskibalera jolastu zuen jendeakin, bueno, nik jolastu izan den kuadrillako beste bi hirukin, arrebakin ere bai jolastu izan dut, eta azkenean, pues, momentu horiek konpartitzea kuadrillakin da Zarauzko beste lagun batzuekin, pues, momentu polita dira. Egia esan, ni, ba, 20 urtekin galdetzen zenean, da ni ez nintzen ikusiko entrenatzaile bezala, baina eta, bueno, ba, udara hontan planteatu ziren, a ber, ja, lehenengo entrenatzaile bezalako, lehenengo entrenatzaile izateko saltoa ber eman nuken. Eta, bueno, ba, duda batzuk eduki nituen, porque igual pertsonalki ez zan momentu onena entrenatzaile bezala egoteko, porque aita izan nintzen, baina, bueno, ba, banekin, berekin, ba, esan dizut lehen esan dizun bezala, berekin urte pila nijoa. Eta ez horrek ilusioa egiten emazin, ba, aurten lehenengo taldean dauden pertsona hauei entrenatzea zan. Aso, esperientzia pila bizi izan ditu beraiekin, eta aukera hori aprobetxan behar nuen, eta, bueno. Aste honetan bukatzen dugu liga. Eta hori, ba, Durangon jolaste dugu, irabazi ezkeo berriz ere, ba, mailara igotzeko aukera edukiko dugu. Ez dakit norbaitek talden batek lortu duen, ba, 5 urte Primera Nacional jolastu eta 3 aldiz EBAra igotzea. Nire ustez kriston meritua izango zen. Eta bueno, ba, urte guztiko lana borobiltzea izango zen orain aukera honek. Xakea zuretzat zer da? Kirol bat, arte bat, ala zientzia bat. Beti hiru aukera horiek ematen dizue. Nik egia esan ez dakit ze esan. Ba, esango nuke bat, txapelketa batera baldin bazoaz, konpetitzeko asmoakin baldin bazoaz, ba, orduan kirol bat esango nuke dala. Etxean zaudenean, Agian ikasten jugadak eta bar, edo ordenagailuarekin begiratzen, estrategia ezberdinak eta bar, ba hor zientzia esango nuke dala, eta artia, partida polit bat egiten dezunean, ez dakit. Ba, justu sartu berri ginen, urte bat edo bi eramango genuen gazteok hemen sekzioan, eta atera zuten lege bat, zeinagatikan ja xakea ez zan konsideratuko kirola, eta bueno, egon zan hor manifak eta ez dakit, xakea kiroltzat jotzeko, jun ginen hor klub osoa ia jun ginen Gasteizeaino, hango manifestaziora, ez dakit ze, eta azkenean lortu zen lege hori bertan behera geratu zan, eta behin konpromisoa hartzen dezunean eta gero beti egoten da oso jende gutxi, lan hauek egiten eta bar, pena emate dizu, ez, uztea eta ze bukatzen da, eta pixkat zentzu hortan ja inertzia hartzezu da pixka jarraitzezu egiten eta bar, eta gero bai dala eskertua, beti daude detaileak, no, iriste zaizuna, jendia pozik daola, edo eskertze dizu jendeak, eta bar. Ikuste baduzu, umeak, progresatzen dutela, ikaste dutela, o pozik daudela, simplemente, ez? Gustora ibiltze jala, horrelako gauzak, betetze dizue. Inoiz ez dizute egin jugada hau hemen, zaldia G5. Ez, benetan. Bueno, oso peligrosoa da, porque hemen ari zaizkizute jaten, no? Guk trukito bat daukagu dala. Alfila C bost. Ez, aurrena alfila, gero, ai! Berriz bueltatzen zea, como que despista bintzea, no? Nik uste dala, adin tarte ezberdinetako jendia ibiltzea, hori izango nuke gehien ezberdintzatzen diguna. Ginean 10 urteko 5-6 ume eta 80 urteko 5-6 heldu, eta hor pasatzen genituen arratsaldeak elkarrekin jolasten, oso polita, nik polita bezala ikuste dut hori. Beti gauza minoritario bat izango da, baina gustatzen zaien gutxi horiei, honea etortzen dira eta jarraitzeue klaseak jasotzen, ja, digamos, bigarren urrats bat, ez? Pixkanaka, pixkanaka beti igotzen joan gera. Bere garaian Esteban eta Pepe, kutxilleroak egin zuten xake sekzioa fundatu, eta orduztik pixkanaka, pixkanaka geroz eta jende gehiago, geroz eta talde gehiago, pixkanaka hori bai, baina bagoaz geroz eta jende gehiago izaten. Xakean nik uste da kirol bat asko premiatzen duena lana. Periodikotan etortzen diren asmakizun horiek, txurian txanda da eta irabazi behar dezu eta bar. Horrelako gauzak egiten, horrelako ariketak egitea izango zen, ekibalentea, futbolista batzentzat korrika egitera joatea bezala. Ikusi behar dituzu jokalari honen partidak, zure partidak bereziki ere bai asko aztertu behar dituzu, ikusteko ze akats errepikatzen dian, da horiek konpondu ahal izateko. Gero beste jokalariek idatzi dutena irakurri. Xake festa sortzen da, bereziki xakean jolasten diren bi haur hemen klubekoak, beraien gurasoak juten ziren urtero, Bioño de Piélagosera, han antolatzen duten xake festa batera, eta buruan sartu zitzaien, buru gogor jarri zian, eta lan pila bat egiten, ez duzu imaginatu egiten, zenbat lan, ze, behaiek izan dira, digamos, motorra, xake festa aurrera ateatzeuena. Beti antolatzen ditugu herri kirolak eta aurpegia margotzeko eskulanen txokoa eta bar, ez izateko hainbeste protagonismo txapelketak. Umeantzako, izatea xakean festa. Nei asko eman dit, ze beti gustatu izan zait asko xakia, eta iristen da momentu bat, que agian txikitan errezagoa da, zure laguna konbentzitzea xakean jolasteko, baina gero azkenean klubean, bildu behar zara, zu bezala asko gustatzen zaion jendeakin, jolastu ahal izateko, eta bar, no? Ikasteko, gero xake sailan zeuden pertsona batzuk erakutsi naute dexente, eta asko inplikatu dira gurekin, lehen esan bezala, ez? Bolondrez lana egiten eta bar, guri erakusten, txapelketetara gurekin etortzen eta bar, eta lagun onak egin ditut ere. Ya por último, Quiero dar las gracias a todos los patrocinadores, sponsors. Para nosotros es fundamental. Este es un pueblo que no tiene industria pesada y tenemos trillado todo el pueblo, todas las tienditas, tiendas, y mayoritariamente nos apoyan. Sin duda alguna, pues gracias a ellos también se puede sacar esto adelante, ¿eh? Beste aukera bat kirola egiteko, bai umiantzat, gaztiantzat, bueno, adin guztikoantzat, beste kirol bat praktikatzeko aukera eduki, umiak zaintzen ditugun lekuan, eta bueno, ba, azken finean beste kirol bat ikasteko ere bai, no? Pixkat bultzatzen gaituna hori da ere bai laguntzea, ikustea urtetik urtea, ba, taldiak osatzeko arazoik ez dakaula, ez? Gehiago gutxio, bat gehiago bago, gutxio tia daka, baino jendia badago, gaztetik hasita, edade guztietatikan. Jokalari bezala hastegea, pixkat mundu hontan sartzen jutezea, ikasten jutezea, gero ere bai ja edadetikan aurrera zuazenian pixkat ja taldeko zaharrenetakoa ozeanian gaztetxoak ikusten dituzu nola sartzeian, eta bueno, behe erakusten bezala, eta bueno, gero azkenian beti holako taldetan eskua botatzea, eskua bota behar da, bestela gauzak aurrera juteko zaila da. Eta bueno, pixkat dinamika hautan sartzea, aurrena gauza bat egiten, gero beste egiten, eta bueno, ba, leheno jendeak, gure kasuan Pello Altunak egiten zuen ia dana, eta orain, ba, bueno, guri tokatu zaigu, ez. Esaten dugunez dau voluntarioa da, osea, gure lana, ba, gehienak bezala, ba, hori ez, ba, mantentzearren da, ez? Haur horiei, lekua, emateko eta jarraipen hori, ez? Eta bueno, zer betetze digu, ba, azkenian, ba, bueno, ambiente ona daukagu, gure artean lanak ondo banatzen ditugu, eta bueno, jarraitze hori, laguntze hori, ikustia gauzak egiten diala, umia gustua etortze diala, gaztia gustua etortze diala, hurrengo urtean, jarraitu iteuela, eta bueno, pixkat, horrek betetze gaitu, ez. Bakizu noiz sartzen zea, baino ezin datea. Sentsazioa da hori, behin, gutariko batek utzita, ez dago relebo bat, eta emate digu sentsazioa, galdu ingo dala, ez. Lehengo astean sufritu genien, minutu baten faltan sartu genian, gaur ja lo rematamos, bai. Orduan, Konpromiso bat dago, ez dago sinatuta inon, baino hartzen dugu konpromiso bat, eta oso zaila da konpromiso hortatik bai, ateatzea eta bai beste bati gustea ateatzen. Así que Se aportatu dio, nik uste taldeko kirol guztia bezala, no? Ba, taldeko ambientia, kirol baten zehar baloia gustatzen zitzaiguna, eta lehiakorra ginen, gustatu zitzaigun entrenatzea, partidua jolastia, eta aportatu, ba, hoxe. Gehien bat ambientia eta nik uste dut azkenean gehienak kontserbatzen hemen da lagunak eta ikasi dezula kirol bat eta ondo pasa dezula. Eta gubitik bideratuta dago Zarautz areto futbola. Hortik hasi zan, abiatu zan, han Pello Altuna, Juan Luis Illarramendi, eta, bueno, Felipe, eta, bueno, los veteranos, horiek dira, veteranoak, ez? Eta horiek hasi zuten pixka bat sailaren ibilbidea. Pello Altunak egin zuen lan handiena, ba hori, kirol elkarteekin hitz eginez, haurrak eta, eskoletara, ba, pixkat zabaltzen aukera, ba, ekipo, maila, haur mailetan edo pixkat ekipoak sortzeko, infantiletan, kadetetan, juveniletan, eta lan guzti hori bera hasi zan. Ni jokalari bezala neon bertan, eta bueno, ba, laguntzen, ordutik hasi nintzen, ba, entrenatzen, haur batzuk hartzen, ba, ordutik honea, ba, eduki izan ditugu, ba, ez dakit, 9 ekipo, ba, bi infantil, kadete, bi juvenil, senior, eta, iritsi ginen ere nazionalean, 3. mailan, ba, ekipo bat eukitzen, sponsorrakin, eta bueno, ba hori, ateak jotzen, eta bueno. Eta hemen aterpian egotiak eta herritik hurbil eta baloi bat eta lagun talde bat, zaila dala ez esatia, no? Nik uste dut alde hortatikan etorkizuna badakaula. Eta bueno, gaur egun gaude 5 ekipo, seniorretan pare bat ekipo, juvenilak eta infantiletan ere jarraitzen dugu, ba, hortxe kanteratxo hori eukitzen, ez? Zarautz Kirol Elkartean barruan egotiak bai, gauza bat emate diguna da, indarra emate, bueno, indarra edo, bueno, babes badakau administratiboki eta gehien bat hemen Zarautzen dagoen kantxan arazoakin, dakaun ume pilakin, dauden ba, askotan ez dala abordablia, hain kantxa gutxi eukita hainbeste jende hartzea, ba, Zarauzko Kirol Elkartean egotiak, ba, ahalbidetzen digu kantxa hauetaz gozatziaz, ez? Ze aukera, oi, pasa izan ditugu momentuak, Oroketako kantxan entrenatzen, o tal, eta bueno, ba ondo daude, baina nik uste pixka provisionala diela, eta guain, ba, bueno, aber etorkizunean aukera gehiago badazkaon, instalakuntza hobiagotan edo gehiagotan egoteko, eta baldintza hobetan egoteko. Errugbiak generalen orain dela urte gutxi arte filosofia izan da oso amateurra, ez da bate profesionala izan mundu mailan eta pixkanaga urtekin, indarra hartzen hasia ekonomikoki bultzada handia daukiu eta horrek eraman du, profesionalizazio batea, fitxak egiten eta ja, rugby maila igotzen. Gu gazte ginean, egia esan oso rugby pobria jolaste ginen, baina gaur egungo gazteak ja maila oso handiakin jolasteu eta hola ikusten da, bai Euskadi eta Espainiako selekziotan, parte hartzen nahi diala nahiko sarri jokalaritako batzuk, eta Eta hasieran zana oso, lagun kuadrilla bat, baloi arraro batekin, jolasten eta ondo pasatzen, pues, pasada pixkat, gauzak serioago hartzea eta Hiru, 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 hiru! Buena! Ondo mutilak! Hori, hori! Hori, ondo, Juan! Ondo, Juan! Ondo! Balore asko dakan kirol bada. Elkarrekin lan egin gabe ez da ezer ekipua, zure ekipuak, zelaian metro bat irabazteko, askotan, erabili behar dan indarrak kanpotikan emateu, zeo ze biolentua eta zeo ze, pertsonala dala, baina ez da hola. Eta pixkanaka nik uste dut aldatzen ari dela pentsakera hori, bereziki gurasotan, eta idia hori laguntzen ari zaigu, jendia gazteria pixkanaka guregana gehiago gerturatzen. Eta igual bereizgarriena, ja hartu duen volumena hartuta ere, famili giro hori mantentzen saiatzen gara, ez? Gurasoak eta laguntzen, jokalari izandakoak eta ere, beti hemen dabiltza, beraiek guain guraso dialako, edo bestela aportatu nahi duelako, sukaldean laguntzen, edo beste gauzetan. Zarautz bai! Zarautz bai! Zarautz bai! Bai, bai! Ez da inoiz inor baztertu gorputzkeragatikan, ez estadu fisikoagatikan. Beti, beti dago postu bat, gorputzkera bakoitzantzako. Beti beharra nola izan deun, dirua lortzeko, fortzatuta izan gea, ekimen batzuk sortzeko. Bat adibidez, Garagardo azoka ja 19. urte hurrena dakau. Elkartu zian direktibako bizpairu eta maiatzeko puente batek nahiko ondo koinziditzen zula, eta aurrengo urtea horrela arrankatu zuen, gehiegi jakin gabe zer da nola funtzionatuko zuen, ja bihurtu zaigu, lan pila bat eskatzen dugun gauza bat, pentsa goizeko 8:00 jendia sartzea reposizioa egitea, eta gau pasa egin behar izateu beste batzuk txosnaz, karpata zaintzeko, orduan. Han 6 egun, 24 ordu, eta, kontutan eduki gabe aurretik antolatzeko eta egin behar dian ordu horiek danak, eta, ez dakit, danea 300 gora voluntariok parte hartu izan du due, guraso danak involukratuta daude, jokalari danak, lagunak, familiarrak, engainatzen den mundu guztia, ba, saiatzen gara, ba, eta bueno, ba, oso eskertuta hainbeste jendeen laguntzagatik, eta bai, bueno, ba, polita izango litzake 19 berrian, ba, 39 o 59 izatea etorkizunean. Beste bat, adibidez, Zumba, Zumbaton, ite in izan du deu, dirua lortzeko, boleto pila bat sartzeituko baita ere, hemen danak ite deu lana, lan txikia o handio, baina danak. Ja hasi ginen ja gaztetik ja lan egiten, ez bakarrik entrenau eta jolastut, baizik eta lan egin, no? Ta hori azkenean ja peatute zaizu. Eta ikusten ja ez da guri bakarrik peatzen, porque gu lan egiten dugu eta ikusten dugu atzetikan jendia badagoela prest lan egiteko, baita gurasok, umien gurasok beti laguntzeko prest daude, eta era peatu egiten zaizu eta bultzakada ematen dizu segitzeko. Gero veterano asko daude baita ere kantinan lan egiten, kantina da guretzako filosofia honen parte eta baita ere diru sarrera txiki bate bada guretzako. Lana pixka egiten emazu ere, azkenean zea taldeko parte bat. Ezin duzu jolastu, ja ez dizu ematen ezer ez, no? Baino pixka laguntze bazu eta ematu zea, no? Taldeko zehala eta hala hartzeizue gaina. Jokalari hartzeizue taldeko bat bezala, osea, nahiz eta ez jolastu. Zuk ematen dezuna baino gehiago jasotzen zu bueltan, eta hori gauza handia da. Hirugarren modura, ba, azkenean elkartzen dira bi taldeek, bai arbitro ere bai, no? Eta iteue, ba, zeoze jan, zerbeza batzuk hartu, hitz egin, zelaian gertatzen dian kontakto guztik eta zelaian geratu behar dute. Harro esate deu eta hala da, ba, beste taldetan ere lagunak ite ditugu urtetan zehar, eta gaur da eguna, ba, edozein herrita jute zeana eta jendeakin, ba, hitz egiten gelditzen zeala, saludatu, tal, eta hori gauza polita da. Bizipoza pila bat eman dit eta ilusio asko eman dit, bereziki ikusiz, ba, familia horren indarrakin noa iritsi gean, ez? Eta zeo ze berezia sortzea hemen gauden jendian arten, nik uste dut beste kirol askok ez duena lortzen. Eta azkenen enamoratu ite izu, osea, rugbia uztia oso zaila da. Behin sartzen zanen hemen ja oso zaila da uztia, eta zeo zergatik da, ez? Ez dakigu ze badan, baina hemen barrun sortze izu zeo ze, heldu ite izuna. Sí me gustaría que el día que deje yo el cargo apareciese o diese el paso al frente una mujer. No es de recibo que en 75 años no haya habido nunca una mujer al mando del club. Yo creo que hay mujeres y muy preparadas y mejores que nosotros para tomar las riendas y que esto siga perfectamente. Yo creo que en los tiempos que estamos, es totalmente casi necesario dar ese paso. A mí me gustaría horrores que la persona que viniese detrás mío fuese una mujer. Y en este club hay mujeres preparadas. Que cuesta dar el paso, ya lo sé, a los hombres también, pero creo que debíamos ir por ese camino, para que otros 75 años sean las mujeres las que lleven los destinos del club, que estoy seguro que serían tan bueno o mejor que los 75 años anteriores.